Zaren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz baigina ben gu ernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz da sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, dana eginaz goaz aurrera. Kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ba ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu.